berdinen jabe. Nire eta zure ametsen idazle, nire betirako maitale, zuzara itxasoa, itxasoa. Tapanoa zure, zure barnera zure, egiaren arimara zure, bihotzaren parera eta tapanoa nire, bizitzaren amaiera zugan itotzera, itxasoa. Zure garretan itotzearen beldurrez itxasoa, zure pareten zuria apurtu naiz maitatzen, maitatzen gorrotatzen zaitu. Zara itxasoa, itxasoa. Arantxaxu zuzera itxartu taldekoa, zer egiten duzute? Talde zabala da eta ekintza ezberdinetan banatzen ditu bere ekimenak. Eta besteak beste kantatu ere egiten duzute, ezta? Gero hemen abestuko dugun taldea, itxarkantu esaten diogu, zera da, batez ere jende nagusia gabiltzor, 65 bat edo biltzen geha, elkartzen gehen saiotan. Asmoa zera da, euskal kantak eta brantatu. Ikusten zaitut arrantzalez jantzita, zergatik etorri zera horrela? Abestuko duen abesti ere, boga. Itxasorekin oso lotutakoa, eta hementxe itxaso ondoan gaude, eta algorta getxo itxasoari lotutako herria dela. Hemen arrantzale desente dabil oraindik ere? Ez, ia ez di horren beste, baino bakarren batzuk oraindik irtetzen dira itxasora. Mikel eta Maider, niri esan diate zuek denbora librean tarteka joaten zaretela uretara. Bai. Eta zer egiten duzute itxasoan? Surfean. Surfean ibiltzen zarete? Bai. Bai, zu ere bai, Maider? Bai, nire bai. Bakarrik sartzen zera? Ez sartzen ez nire aitarekin, baina bakarrik sartzen nahi. Aita nire tabloian eta aita beste tabla batean. Eta aita beste tabla batean zure aita da eneko azero surflaria, ezta? Bai. Eta olatu onak dauden edo ez jakiteko aurrez, zer egiten duzute? Askotan zuk itxasori begiratzen duzunean lehenengo gauza da olatuak. Olatuak nola apurtzen dute edo non dauden olatu honenak, ez? Eta gero askotan ikusten duzu korronteak nondik datozen edo ez dakit haizeak ere nondik jotzen duen, eta horrek ere garrantzi handia dauka. Eta zure aitak ze aholko ematen dizu, Mikel? Ematen dit, ez hurbiltzeko hainbat arroketara, porque jokatu naiz. Bestela ere, gustatzen zaizue itxasoari begiratzea? Asko. Bai, zuri asko? Nire asko, oso polita eta ikusgarria da. Zer sentitzen duzuzuk itxasoari begiratzen denean? Lasaitasun handia eta ez dakit, asko gustatzen zait.